Abenduaren 3 da, eta ikastolan festa ederra antolatu dugu Euskararen nazioarteko eguna delako. Baina Euskararen eguna ez alda egunero izaten. Baina eski, urteko egun guztiak dira Euskararenak eta urteko egun guztietan egin genezak euskaraz, nahiz eta asko egite zaio. Lasai Elur, udaberrian elurrak urtzean Euskaraldia izango dugu, belarri prest eta hau bizi bilakatuko zaizkigu denak. Halaxe da, Arane, baina horren berri emango dizuegu aurrerago. Euskaraz egunero hitz egin dezakegu, baina gaur Kriston festa egingo dugu. Bai, Euskarak merezi duelako eta Euskaldunok ere bai. Euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko eguna da gaurkoa. Hizkuntza gutxitu eta txikia dela esaten den arren, munduari handia garela eta gogor eutsiko diogula adierazteko. Hala da, Arane, Euskara mundiala delako berezia gurea Euskaldun egiten gaituena. Nahiko arrazio baditugu festa ederra antolatzeko. Gozatu eguna eta badakizue. Laitu mingainak Eta guzti Euskaraz. Agur!